Munduan bakea eta justizia nahi ditugula esatea utopikoa izan liteke, benetan zer adierazi nahi duen pentsatuko ez bagenu. Ustelkeriak, eroskeriak, lapurretak eta zerga iruzurrak dirutza kentzen diete garapen bidean dauden herrialdeei. Hori guzti hori geldiarazi behar dugu. Badaukagu lortzerik. Era guztietako indarkeria eta heriotza tasak murriztu nahi ditugu munduan. Batez ere, umeen aurkako indarkeria desagerrarazi eta hori onartzen duen ustelkeria murriztu nahi dugu. Bereizkeriazkoak ez diren legeak onartu, garapen bidean dauden herrialdeen partaidetza areagotu eta lapurtutako ondasunak berreskuratu nahi ditugu. Egoera aldatu nahi duzu?